edo ez da. Ah, ez da. Edo ez dakigu. Divina Comedia! Divina Comedia! Ai, hortxe geunden. Bai, naski. Bitu gabe. Zer moduz? Ongi etorri. Divina Comedia. Eskerrik asko. Oso pozik. Ongi etorri. Pozik. Baizu. Bueno, zule... Mantenidu dut misterioa. Baina gezurra esan diguzue. Bai. Ez, momentu baten ere ez. Ez? Zezan dut. Lagunak ez gare. Lagunak ez zarete. Claro, es que hemen dena dauka bere buelta, ez da? Claro. Bueno, Divina, zer moduz ondo? Izugarri ondo, sopozik hemen egotearena etxean bezala. Ez da lehen biziko aldia etortzen zaren azu? Ez. Ez da lehen da biziko aldia. Usteot dela bigarren aldian ni etortzen da izan. Bai. Eta asteburua nola dator zuretzat? Lanpetua izango da? Asteburua eta hilabete osoa. Bai. Nago geldi ezinean. Gaur bertan hemendik irteterakoan joan behar naiz korriketan Bilboraino. Egon behar naizelako kabaretean. Bai? Bai, egon behar naiz umoregile paregabe batzuekin egiten despotorrapen ikuskizuna. Guzti saldu dira sarlerak, así que ezin dizuet gomendatu jada. Bai, hori celebra dezakegu. Bai, noski. Bai, eta hori, bihar 8 urrengo zapatuan beste ikuskizun badaukat, eta urrengo zapatuan beste ikuskizuna daukat, eta oso nekatutan. Bueno, eta beste bakarrizketa batzutan ere bazabiltza, ez da? Nola? Beste bakarrizketa batzutan ere bazabiltza? Horixe da, bai, beretzeki, ditut gaur despotorrapenekoak. Bai. 17. Gasteizen egongo naiz Abisinia tabernan kekeiko medikuskizuna egiten, ni bakarrik. Zu bakarrik. Bakarrik, nola esaten da, arriskuaren aurrean bakarrik. Eta 25. Nazioarteko indarkeria matxistaren aurkako egunean, egingo dugu Maiderrek eta biok, eta kartel zoragarri batek komiko zueterikoa, La Muerte de la Comediaren edizio bat, Iruñean manifestazio ostean. Bueno, aizu, zen balan, ez da? Aizu gauza bat, Divina, esan duzu hor momentu batean bakarrik arriskuaren aurrean, nola nahiago? Bakarrik arriskuaren aurrean, ala taldean? Ba, beira, hemen hainbat irizpide daude. Noski protagonismoa gogoko dudala, eta noski gustatzen zaidala alik eta espazio gehiena inbaditzea ez dakit notatzen den. Baina, ez da berdina ordu bateko ikuskizun bat zure kabuz eruetea zure lagunekin baina. Guk uste dut, edo por lo menos ni humoregile zein dragartisten komunitatean aurkitu dut zirkulu sozial bat oso estua eta oso, nola esaten da, oso kariñosua. Eta asko gozatzen dugu espazioak partekatzearena. Gero artista bezala hola egozentrika moduan, gustatzen zait nire ikuskizun propioak egitea, baino egunero ezin da egin, oso kristoneko esfortzua. Lagunekin askoz ere xamurragoa egiten da. Podcastetan ere bazabiltza, ez da? Bueno, eta sare sozialetan, a tope. Bai, esan nion lagun batei duela gutxi. Ez banauzu gustuko oso gaizki pasatuko porque zapina egiterakoan da komoni aurpegi xatoki guztietan. Ai, ze gurutzia den arrakasta, jakingo ezute, ja. Nago, proiektu baten Euskal Herria Irratian, Albinarekin batera, Enekorekin batera, Flop Kultura podcasta egiten dugu, pop kulturaren inguruan, gure referentien, gure kulturaren inguruan. Azkenean da proiektu bat bere funtsa dena sartzea gure imaginario kolektibo hau guztia marko euskaldun batean. Uste dut propuesta pixka bat berria dela. Eta honetaz gain egiten dut Laura Herrerekin Amaika Telebistan Zozoak Beleari, podcasta oso como turbilua, beldurraren. Hola, beltza? Beldurraren eta iluntasunaren ingurukoa. Zure humoriak badauka pixka beltzetik. Txagatxek. Ez? Bai, bai, bizkat. Gustatzen zaizu, giro hori, soinu hori? Bai, txikitatik oso eroso sentitu naiz como esan digun koloreetatik eta pinpilin pauxetatik kanpoko espazioetan. Eta ez dakit adoptatu dut registro hau eta bastante ondo funtzionatzen zait, así que jarraituko dut. Zenbat urte dara matzazu dagoeneko Divina Comedia izaten? Divina Comedia jaiotzen da nire burmuinean duela pilo bat, baina mundu materialean sortzen da 2021ko abenduan, Arrasateko gaztetxean nire jaiotorri zen. Beraz, bi urte ez dira oraindik? Bi urte ez dira oraindik, ez oraindik umetxo txiki bat. Bueno, ematen du 20 urte dara matzazula. Bueno, tontuan haitzen kameran aurrean asko dara mat, así que...
Nola esaten da, habilidade transversalak, dira. Eta esan duzu, garunean aspaldi sortu zela mundu materialean orain, garunean zeneukan hori, orain mundu materialen ikusten dugun hori da? Ondikan gehiago esango nuke. Gehiago zer, dena? Munduan, gehiago sortu dut uste nuena baino, porque nik nuen gauza bat oso kuriosua nire buruan, lehen, zela nik beti imaginatzen nuen nire burua oholtza gainean, baina ez nuen ezer egiten hori lortzeko. Orduan nik imaginatzen, behin emango eta ezakit bat kontzertu bat, baina ez nuen kantatu nahi. Orduan, azkenian aurkitu dut nire bidea hau lortzeko, eta aurkitu dut izugarri gustatzen zaidala. Así que nabil eramaten, imaginatuko izan nuken, baino eurrunerago, inkluso. Eta zer duzu buruan aurrera begira? Ba, kristoneko peluka bat, ematen dau kristoneko berua. Ezin jozu imaginatu ez. No, ba, begira. Dena ez da inpolita, ez da? Kontauko banu. Bueno, aurrera begira, atera dugu Maider Lazkano nire lagun minak eta biok ikuskizun bat vomitorium izanekoa, oso izen xarmagarri eta fina, gu bezalakoa. Eta nahi dugu eraman, de hecho nahi nuen egin llamamentu bat, hola, egin lasai, hau da nire kamara. Euskal Herri barnean aretorik edo komunitaterik edo eventurik baditzuzu, areto bilagabiltza, lan bilagabiltza. Mesedez, ikuskizun oso gustu txarreko ikuskizuna gustuko bat dituzu kontrapai duzu Maider eta biok, farre batzuk botatzeko azkenean. Eta honetaz gain, Albinarekin daukadan harreman bai profesional, bai sentimental, zoragarriago horrela ematia da match bat izango litzateke. Bai, eta bideo batez eskerrak eman nahi izkiogu, ze badakigu telefonoaren bestaldean eneko kakotx Albina, biak hortzeudela, eskerra berari. Zu konturatu zara? Bai. Nien ez konturatu. Nik pentsatzen nuen norri izan zitekeen. Eta oraindik ere esan dozute Celeste Poliester. Bai, hori nik esan dut. Hori dena esatera bere izan da, Hori nik esan dut. Bai, baina zuk ezaukozun ideik. Ni Albina esatera ninduan. Baina entzun duzuz esan duen, nik zerbait esan dut zuketzen daukan ideiarik ere. Bai, baina ni Albina esatera ninduan. Bera, zer da nobea, Albina esatea, ala Celeste Poliester esatea. Ez dakit, hori zuk esango diguzu. Ez dakit, biak diak atxak. Ez dakut simpatiarik. Biak diak atxak, egia da. Bueno, urrengo batean berriz etorri beharko duzu, eta urrengoan esango dugu behar demezera. Bai, esango duzute Xarma Leone, Susi edo Jogurina Boroba, edo. Urrengo batean, bueno, nahi baldin baduzu, etorri zaitezke, konbidatu... Bai, sofa hundira. Ai, bale, bai, nahi duzu orain probatu? Bai, jarri hemen. Jarri gure erdian, nahi baldin baduzu. Ai, etxian bezala, beira, hau da oso garrantzitsua espazioak inbaditzea. Bai, oso ongi. Bueno, izango duzu zerbait eskuartean, gauza asko dituzu eskuartean, zerbait gehiago lotuta eta forma pixka gehiago zerbait ematen diozunean, deitu eta gombidatuko zaitugu, etorriko zaitugu. Mila esker, etxian bezala sentitzen nahi zuen. Eskerrik asko, Divina Komedia. Etortzeagatik, Eta oraintxe honek aurrera jarraitzen du iragarkietara goaz eta berehala hemen izango dira 4 artista haundi Euskal Herriko 4 pertsona maitatuenetakoak, Pirritx, Porrotx, Marimototx eta Txapas. Iragarkiak eta berehala.